hemen gaude Adriana Salbo Eskirozekin. Kaixo, Adriana, eta mila esker etortzearren. Bueno, Adrianak haur hezkuntza ikasi zuen eta hainbat urte zibili zen Nafarroako haurreskoletan lanean, baina azkeneko 13 urteetan hezkuntza aktiboaren inguruan jardundu lanean Granada eta Madrileko hainbat eskola alternatibotan. Berarekin bildu gara, hain zuzen ere, hezkuntza jardunaldietan, bigarren hitzaldia, Karrikaluzek antolatu dituen hezkuntza jardunaldietan, bigarren hitzaldia berak eskainiko duelako. Eta bigarren hitzaldia hain zuzen ere gatazkei buruzkoa izango da. Gatazkak aurren bizi prozesu naturala, helduon elkarbizitzan zailtasunak. Bueno, Adriana, aurkezpen denak eginak, esaiguzu pixka bat zer diren gatazkak ikuspegi pedagogiko batetik. Beno, nik uste hasiera batean ulertu behar dugula gatazkak bizitzaren parte direla, orduan haur txiki batentzat, munduan nolakoa den ezagutu nahi duen haur batentzat, gatazkak bere garapen prozesuan naturaltasunez bizi behar duen zerbait dela. Eta, beno, nik uste dut, ondo dagoela ulertza ere gatazkaren bidez aurrak egiten duena bada edukitzea bere behar eta zohartzeko aukera. Gatazkaren bidez aurrak badaki zer behar duen, horrekin konektatzen du eta orduan horren arabera erabakiak hartuko ditu. Eta oso garrantzitsua da, ze garai honetan ari dira bere banakotasuna lortzen, zeintzu diren haiek munduaren aurrean. Eta bestetik ere, gatazken bidez, ikusita aurrean badudala beste pertsona bat, bere beharrak dituena, nik bezain indartsu defendatzen dituenak, poliki-poliki, egozentrismoak babestuta badaude ere hasiera batean, banakotasun hori eman dadin, gero poliki-poliki, ulertzen joango da bestearen ikuspegia. Gaitasun hori hasieratik ez dauka, baina gatazkak behar dira horretara heltzeko, ez? Orduan, beharrezkoa dira. Bueno, seguz orduan, gatazkak badakigu egon badirela, baina nola kudeatzen ditugu gaur egun helduok gatazka horiek gurasoek, edo aurren inguruan gabiltzan helduok, ez? Gatazka horiek nola kudeatzen ditugu eta nola kudeatu beharko genituzke agian? Beno, nik uste zailtasun handiz kudeatzen ditugula, ez? Lehenik eta behin ikusi behar dugu guk nola bizitu dugun gatazkak, ez? Helduen artean ditugun gatazkak, lanean, bikote harremanetan, lagunekin, orokorrean ez dakigu modu konstruktibo batetik bizitzen, ez? Orduan guri emozio pilo mugitzen zaizkigu gatazken aurrean, eta karga hori dena aurren gatazkengan jartzen dugu, eta haientzako orokorrean asko simpleagoak dira, asko transparenteagoak dira gertatzen ari zaiena, ez? Eta orduan guk ezin ditugu bide lagundu bagaudelako lainotuta bezala, ez? Begira lainotzen zaigu emozio hori dena jarrita. Eta bestetik ere zailtasun handia dugu ere ulertzeko gu hain gara razionalak, logika inbeste garatu dugu badugu gure balore sistema oso ezarria, eta guretzako oso zaila da ulertzea pertsona txiki hauen mundu ez ezaguna, zeinan oraindik logikak ez duen funtzionatzen, geroago etorriko den gaitasun bada. Orduan, zailtasun hauek denekin, azkenean aurrengan egiten duguna bada, zuzendu, batez ere, konponbideak eman, aholkatu, gure juizio morala ezarri, ukatu, saietzen gara saiesten, ez? Eta ez diegu usten, hain zuzen ere, esperientzia hau bizitzen, ez? Gatazkak ezin dire irakatsi, nola egin, haiek ikasi behar duten zerbait da, haien esperientziarekin, ez? Orduan, Ongi da, orduan hitzaldia, pauta txiki batzuk emango dituzu nola ongi kudeatu gatazka horiek, edo badira truko txiki batzuk, ez, arreta jarri beharreko puntu batzuk? Bai, badira, ez, gauza asko. Alde batetik nik uste dut adin horretan batez ere, zehari gara 3-7 urte bitarteko aurren inguruan, oso garrantzitsua dela presentzia egotea, ez? Presentzia batez ere, haien gatazken egoeratan errespetua egon dadin, eta guk ziurtatu dezagun limiteak, limite fisikoak edo berbalak ez direla apurtuko, ez? Eta horretarako guk behar dugu hori egin, ez? Eta bestetik ere, badira beste pauta batzuk, nola ateratzen diren emozioak errekonozitu, nola erreflejatu eta ispilu bezala egin. Azkenan haien jolasa gatazkan emozioa bizitzea da ere, ikustea zer den hau dena gertatzen ari zaidana, ez? Eta gero hor egotea deskribatzen gertatzen ari zaigena, baina zuzendu gabe eta guk gure konponbidea eman gabe, ez? Ikusten eta konfiatzen badakitela guk baino askoz ere gehiago eta sormen handiagoa dutela aurkitzeko haientzako logikoak guk ulertzen ez baditu ere eta bidezkoak diren erabakiak, ez?
Orduan, bueno, izango dugu gehiago hitzaldian agian, baina. Bueno, eta azkenik, nola lortu gatazkekin ikastea? Guztiok, ez txikiak bakarri, baizik eta helduek ere gatazka txiki hauetatik helduok ere ikastea. Nik uste dut aurrek jada ikasten dute, ez? Guk ahalbidetzen baditugu gatazkak, geroz eta errezagoa izango zaie ikasketa sakonago bat egitea, baina haiegia berez beti ikasten dute gatazka baten bidez. Guretzako nola egin, nik uste dut aukera paregabea dugula aurren gatazka baten aurrean gure aurraren edo gure taldeko aurraren, segun nondik ibiltzen garen aurrekin, gure aurren beharrak zeintzuk diren ulertzeko, ez? Bertan ateratzen irakurtzeko, benetan sakonki irakur ezin duguna beste egoeratan. Eta bestetik, haiek bizi dituzten moduan, krisialdi batetik transformazioa dator, eta haiek horrela bizi dituzte, eta guk aukera paregabea dugu hori ikasteko, ez? Krisialdi horrek eramango gaituela gure beharrarekin, gure interesarekin konektatzeko, eta horren arabera egin behar diren mugimenduak, restrukturazioak egitera eramango gaitu, eta orduan beti izango da aberasgarria. Haien handik asko ikas dezakegu, nik uste dut, ezer irakatsi baino gatazken inguruan, ez? Bueno, Adriana, mila esker, ez dugu pista gehiagorik emango, nahi duenak ordu hitzaldia urriaren 28an, 10:00 Atarrabiako kulturetxean. Gatazkak, aurren bizi prozesu naturala, helduon elkarbizitzan zailtasunak.